Bueno, hasteko moduan baldin bagaude, hasiera emango diot gaurko prentsaurrekoari, ongi etorri danok eta eskerrik asko gaurko agerraldira etortzeagatik. Ohikoa den bezala Gobernu Kontseiluan jorratutako gaien berri emango dut gaurkoan, lau gai azpimarratu nahi nituzke, lauek dute garrantzia. Alde batetik partaidetza laguntzak, diru laguntzak Gipuzkoako Foru Aldundiak udalei eta elkarteei bideratzen dizkietenak. Bigarrenik, aitorpenak aurkezteko epemuga luzatzea, Ogasun eta Finantza Departamentuak erabaki duena. Hirugarrena, udalak eta COVID funtsak estatuko diru laguntzak, jasotzen dituena. Eta laugarrenik, gizarte politikako partea. Ikusirik zein egoera bizi dugun, pentsatu dugu astero honen berri ematea ere, bereziki, jakinda, zen nolako eragina duen COVID-19ak momentu honetan ere egoitzetan. Lehenengo gaiari helduko diot, alegia partaidetza laguntzei gaurko gobernu kontseiluan erabaki dugu, udalei eta tokiko erakunde txikiei diru laguntzak 2022ra begira igotzea, 490.000 euroko zuzkidura izango dute diru laguntza hauek, eta horrez gain ere esan, laster Gipuzkoako aldizkari ofizialean jasoko dela ere elkarteei bideratzen zaizkien diru laguntzak 230.000 eurokoak izango diala, aurten 2022an, eta ondorioz guztira 2022ari begira 720.000 euro bideratuko dituela Gipuzkoako Foru Aldundiak udalei, tokiko erakunde txikiei eta elkarteei partaidetza prozesuak burutu ditzaten. Pasa den urtetik, hona, 195.000 euro gehiago, edo gehitu egin ditugu, alegia igoera 25%koa da. Zergatik hartu dugu erabaki hau, alegia zergatik gehikuntza hau, gehikuntza nabarmen hau, 25%koa partaidetza prozesuak burutzeko. Alde batetik esan, eskaerak gero eta gehiago zirela, alegia partaidetza kultura hedatzen ari dela herrietan, eta guk horretan lagundu nahi dugu, hedatzen lagundu nahi dugu, eta sustatu nahi dugu partaidetza, kultura hori, Gipuzkoako herrietan. Gipuzkoan azkenean kultura hori hedatzen eta sakontzea guretzako interesgarria delako, nola ez. Baina aldi berean, jakinda ze egoera bizi dugun, alegia komunidadea sortzea importantea dela beti esan dugu, eta etorkizuna eraiki zen gogoetako bat hori da, alegia gero eta arrakala handiagoa dagoela erakunde eta gizartearen artean, gero eta individualistagoak garela, danok, eta komunidadea sortzea, garrantzitsua dela batik bat Gipuzkoan, nun komunidadeak beti eduki duen indar handia, ikusi dugu COVIDaren kontestuan izaera hori lehendik zetorren, tendentzia hori, alegia individualizazioarena gero eta handiagoa dela. Eta hau dela momentua palanka egiteko, alegia joera horri buelta emateko. Eta momentua dela laguntzeko, tendentzi hori sendotu egin dena COVID-19aren garaian individualizazioarena eta komunidadeak indarra galtzearena, horri buelta eman behar zaiola, eta beraz horregatik gehitu ditugu, gehitu dugu zuzkidura eta horregatik gehitu dugu diru laguntzen, kopurua. Partaidetzaren, garrantzia, sekulakoa dalako momentu honetan. Leno bazan, baina COVID-19aren kontestuan gero eta gehiago. Eta horretan, lagundu nahi du Gipuzkoako Foru Aldundiak, alegia partaidetza prozesuak bultzatzen, partaidetza prozesuak sendotzen, eta komunidadea sortzen ere lagundu nahi du komunidadea sendotzen. Danok bat eginda hobea garelako, zerbitzu hobea emango degulako erakundeen aldetik, eta gero ere herritar antolatuek ere, ematen dutelako, kohesioa, ematen dutelako kohesioa herriari. Nik, aipatzearren, 2021eko deialdian, egindako hainbat ekimen azpimarratu nahi nituzke, alde batetik, udalei zuzendutakoak, Zarauzko udalak adibidez 2030ari begira, plan estrategikoa abian jarri du, etorkizuna eraikizekin ere erabat lerrokatua dagona, alegia zer egin dezake, Zarautzek herritarrekin batera partaidetza prozesu batean oinarrituta gauzak hobeto elkarrekin egiteko, eta plan estrategiko horri, diruz lagundu diogu. Debako udalak ere martxan jarri zuen Zumardian jarduketa definitzeko partaidetza prozesu bat, eta hori diruz lagundu du Gipuzkoako Foru Aldundiak, edo Oñatiko udalarekin adibidez ekintza komunitarioaren gaineko analisi estrategiko bat egiteko. Udalek badute, kezka hori, udalek ere partekatzen dute gurekin, prozesu, hau, alegia komunitatea galtzearena, Orain inoiz baino gehiago gertatzen ari dela COVID-19aren kontestuan eta irauli egin behar dela. Beraz, iraulketa horretan bai udalek eta bai guk bat egiten dugu, momentua hauxe dela eta horregatik sendotu dugu diru lerro hau lehen esaten nizuen bezala. Lan asko egiten ari dira udalak eta horretan lagundu nahi ditugu. Elkarteek ere prozesuak bultzatu dituzte orain arte, besteak beste adibidez, Zehar Euskadi edo eta SOS Racismo jaso dituzte diru laguntza zuzenak partaidetza prozesuak martxan jarri ahal izateko, eta horiek ere diruz lagunduko ditugu. Hori beraz lehenengo puntua, aipatzen nizuen bezala, partaidetza prozesuak sendotzeko, Gipuzkoako lurraldean. Bigarren puntua, honek ogasunarekin zerikusia du, ogasun eta finantza departamentuak, dakizuenez, hainbat eskaera izaten ditu, COVID-19aren hasieratik beti sensible izan da ogasun eta finantza departamentua ikusirik zein zen egoera ekonomikoa, zein zen enpresen egoera sensible izan da, bai, datak malgutu eta baita laguntzak emateko garaian, eta oraingo honetan ere zentzu horretan doa gaur hartu den erabakia. Erabaki hau ez du Gipuzkoako Foru Aldundiak bera bakarrik hartu, baita Araba eta Bizkaiko Foru Aldundiek ere hartu dute amankomunean. Sensible izan dira eskaera bati. Izan ere, COVID-19aren momentu honetan, ikusita zer nolako eragina daukan gaixotasunak, zenbat jende bajan dagoen, zoritxarrez gaixotasunaren eraginez, ikusi dugu, kutsatze maila honek zailtasunak zituela jarduera ekonomikoan, eta beraz, eskatu dutena da urtarrilaren 25ean amaitzen zen epea autolikidazioak eta aitorpenak aurkezteko atzeratzea aste betez. Eta hortaz, urtarrilaren 25ean aurkeztu behar ziren autolikidazio eta aitorpenak urtarrilaren 31an aurkeztu ahal izango dira. Astebeteko atzerapena beraz, Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako foru aldundiek erabaki dutena, momentu honetan ikusita zer nolako uholdea datorren COVID-19aren gaitzaren ondorioz eta nolako eragina duen jarduera ekonomikoan, malgutzeko epeak. Bajen gorakada, lehen esaten nuen bezala, handia izan da eta zailtasunak izan dituzte, eskaera luzatu dute eta sensible izan da Gipuzkoako foru aldundia, baina berriro diot sensible da orain eta sensible izan da hasieratik eta beti aipatu dugun bezala Gipuzkoako foru aldundia eta Ogasun eta Finantza departamentuak, beti egongo dira, laguntzeko prest. Hori, argi eduki dezala, Gipuzkoak eta gainontzeko lurraldeak ere, kasu honetan berdin izango da, ze hiru lurraldeetan hartutako erabaki bat izan da. Malgutasuna beraz Gipuzkoako foru aldundiaren aldetik laguntzeko. Hirugarren puntuak estatuko funtsekin du zerikusia, estatuko COVID-19 funtsekin, honen berri izan zenuten lehengo astean, baina gaurkoan ja gobernu kontseiluak hartu du erabakia eta gaur egingo da efektibo, izan ere aldundiak argi berdea eman diolako estatutik datozen, diru baliabideei Eusko Jaurlaritzari, bideratu zitzaizkionak lehenengo eta Eusko Jaurlaritzak hiru lurraldeetara pasa zituenak Gipuzkoako foru aldundiak jaso zuen baliabideetatik 25,1 milioi udalekin partekatuko du. 25,1 milioi euroko ekarpena egingo die Gipuzkoako foru aldundiak Gipuzkoako udalei oinarrizko zerbitzu publikoa finantzatzeko COVID-19aren kontestu horretan, osasuna, hezkuntza eta gizarte zerbitzuak indartzeaz gain bestelako aukerak ere izango dituzte COVID-19aren kontestuan laguntzeko beraien herrietan. Diru hau aste honetan bertan jasoko dute Gipuzkoako udalek. Eta honek ere badu bere garrantzia, izan ere leheno aipatzen nuen bezala Gipuzkoako foru aldundia, malgua izaten ari dela eta eskaerei erantzun egiten diela. Kasu honetan ere esan beharra daukat Gipuzkoako foru aldundiak berdin, koherentziaz jarduten duela gainontzeko esparru guztietan eta finantzen kasuan diru baliabideen ikuspegitik aipatzen dugu askotan, arrisku partekatua duela Gipuzkoako foru aldundiak Gipuzkoako udalekin. Alegia, gauzak gaizki doazenean, inpaktua, diru baliabideak murrizten zaizkionean Gipuzkoako foru aldundiari, horrek ere eragina izaten duela Gipuzkoako udaletan, noski, baliabideak ere jaitsi egiten zaizkielako Gipuzkoako udalei, baina aldi berean arrisku hori ere erantzukizun partekatua da, alegia gauzak edo diru baliabide gehiago iristen zaizkigunean, diru baliabide extra horiek ere Gipuzkoako udalekin banatu egiten dituela, eta kasuan hau da adibide nabarmena edo azkena behintzat. Konfiantza harremana sendoa daukagu Gipuzkoako udalerriekin eta ekimen honekin ere harreman hori sendotu nahi da. Alegia, etorri zaigun diru baliabide extra hori banatu nahi izan degulako Gipuzkoako udalekin eta guk horrela ulertzen dugu ere gobernantza partekatua. Aipatu, defizitaren gaitasuna ere Gipuzkoako udalekin partekatu degula, alegia hau koherentea dala orain arte eraman dugun ibilbidearekin, 2020garren urtetik hona, defizit gaitasuna 179 milioikoa izan dute udalek, hori partekatu egin dugu udalekin batera, eta hau mugarri bat gehiago da ibilbide koherente honetan. Azpimarratu momentu honetan udalen finantzaketa maila momentu onean dagoela, alegia momentu onean dago udalen finantzaketa Gipuzkoan. Gogoratuko duzue joan den urrian onartutako 2021eko aurre likidazioaren arabera aurrekontuetan jasotakoa baino 55 milioi euro gehiago jasoko dituzte Gipuzkoako udalek, ekarpen extra hori jasoko dute Gipuzkoako udalek 55 milioi euro gehiago, hain justu. Iragarpen hori betetzen baldin bada, udal finantzaketarako foru funtsak 553 milioi euroko zenbatekoarekin itxiko luke urtea, inoizko zuzkidurarik handiena izango litzateke. Orain arte izan den handiena. Eta zifra hau hobetu daiteke 2022an, ze aurreikuspena da finantza tresna hori 578 milioi eurora iristea. Hirugarren puntua hori litzateke, eta laugarrena, aipatu dizuedan bezala, gizarte politikako parte egingo nuke, jakin dezazuen zein den egoera eguneratua Gipuzkoako egoitzetan. COVID-19 positiboak adinekoen egoitzetan erabiltzaileen kasuan. Azaroaren 29tik 441 positibo aktibo, horiek dira momentu honetan daudenak, 441 kasu ditugu momentu honetan. Azaroaren 29tik 15 hildako izan dira, zoritxarrez, Gipuzkoako egoitzetan, eta pandemiaren hasieratik 355 lagun hil dira COVID-19arekin. Erreferentzia zentroetan 41 lagun daude, eta kasu aktiboak Gipuzkoako 38 egoitzatan. Beraz, 441 kasu aktibo, 441 erabiltzaile, Gipuzkoako 38 egoitzetan diagnostiko positiboarekin momentu honetan. Langileei dagokienez, 257 positibo ditugu, aste honetan, aurreko astean 289 ziren, beraz, beherakada bat badago, eta kasu aktiboak Gipuzkoako 48 egoitzatan dauzkagu. Gogoan izan, aurreko astean ere honen inguruan gogoeta bat egin genuela, alegia egoera nahiz eta kasu positibo asko eduki eta nahiz eta ikusi gizartean gertatzen denak ere noski eragina duela Gipuzkoako egoitzetan, egoitza guztietan, kanpoan gertatzen dena gero barrura pasatzen delako, jakin ere, egoera nahiz eta tamalez oraindikan ere COVID-19ak hildakoak eragiten dituen, olatu honetan 15 izan dira hildakoak, egoera tentsioakoa da, baina txertoei esker eta protokoloei esker eutsi egiten zaio askoz hobe pandemia hasieran baino. Eta protokoloa behintzat nik bai azpimarratu nahi nuke gaurkoan diagnosti probak, nolakoak eta ze maiztasunarekin egiten ditugun. Azken astean, 3.970 proba egin ditugu Gipuzkoako egoitzetan, 2.185 PCR izan dira eta 1.785 PCR listu probena. Bataz beste 500 proba baino gehiago egiten ditugu egunean Gipuzkoako egoitzatan, eta abendutik hona hilabete eta erdian 24.373 proba egin ditugu, Gipuzkoako egoitzetan. Listu P C R-ak langileei bi astean behin egiten zaizkie, astean behin txertatu gabe daudenei, eta horrez gain antigeno testak ere egiten zaizkie. Beraz, esfortzu ikaragarria egiten ari gera Gipuzkoako egoitzetan, gaixotasuna atzemateko eta gelditzeko eta protokoloak betetzen noski. Horixe da gaur daukagun egoera Gipuzkoako egoitzetan. Un resumen de las decisiones y de los temas que se han abordado en el Consejo de Gobierno de hoy. Subrayaría cuatro principalmente. La primera tiene que ver con las ayudas a la participación ciudadana. La segunda, la ampliación en el plazo de presentación de declaraciones de Hacienda. Tercer punto, los fondos COVID-19 que se comparten con los ayuntamientos. Y el cuarto punto, en la situación en las residencias por el COVID-19. El primero de los puntos que quería subrayar en el día de hoy sería las ayudas que concede la Diputación Foral de Guipúzcoa a la participación ciudadana. Subrayar que se ha incrementado en un 37% esta partida, llegando a un importe de 720.000 euros. Es un incremento importante y se debe principalmente a dos cuestiones. Por una parte, porque la demanda era importante y, por otra parte, porque teniendo en cuenta que la participación es importante y crear comunidad también es importante, hemos visto que en un momento como el del COVID, en el que el individualismo ha cobrado cada vez más fuerza, era el momento de hacer palanca. Es un diagnóstico que hemos compartido con los ayuntamientos y con las asociaciones del territorio y hemos visto cómo la distancia entre la ciudadanía e instituciones y la distancia entre los propios individuos era cada vez mayor y es el momento en el que tenemos que dar la vuelta a esa tendencia. Por tanto, hemos realizado este incremento en las dotaciones tanto a ayuntamientos como a asociaciones, precisamente porque era el momento para hacer palanca y para dar la vuelta a esta situación. Es fundamental la participación para legitimar las decisiones que puedan adoptar las instituciones y, sobre todo, también para detectar de manera más adecuada y responder mejor a los servicios que debemos ofrecer como institución y, sobre todo, y también para crear comunidad, que era lo que señalaba también al inicio. Segundo punto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con la ampliación del plazo de presentación de declaraciones en Hacienda. Debido a la situación de pandemia que vivimos, con un incremento muy importante de personas enfermas, de personas que dan positivo en COVID-19, un incremento muy importante de bajas laborales, hemos sido sensibles tanto las diputaciones de Vizcaya, Álava como de Guipúzcoa a una solicitud que se nos ha formulado por la dificultad que tienen las empresas para presentar las liquidaciones y hacer frente a los pagos, puesto que tenía mucha gente que estaba de baja. Han pedido una ampliación para la presentación y pago de autoliquidaciones y declaraciones y vamos a retrasar la fecha del 25 de enero al 31 de enero, por la incidencia que ha tenido el COVID-19 también en el desarrollo de actividades económicas y en las bajas médicas. Insistimos, somos flexibles y ayudamos al tejido económico y a las personas de Guipúzcoa, como viene siendo habitual desde el principio de la pandemia, y así lo seguiremos haciendo también en el futuro. Tercer punto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy, han tenido conocimiento de ello la semana pasada, puesto que se dio a conocer esta información, pero hoy le hemos dado luz verde a los fondos COVID-19 que hemos compartido con los ayuntamientos del territorio. Son recursos que hemos activado en el día de hoy, son recursos que activó el Gobierno del Estado, que compartió con el Gobierno vasco, el Gobierno con las diputaciones, y la Diputación Foral de Guipúzcoa ha decidido compartir estos fondos COVID-19 con los ayuntamientos del territorio, que van a recibir 25,1 millones de euros esta misma semana. Es una decisión coherente con la dinámica que viene emprendiendo la Diputación Foral de Guipúzcoa, el Departamento de Hacienda y Finanzas, de riesgo y responsabilidad compartida. Así lo hemos hecho también con la capacidad de déficit. Recordar que desde el año 2020 hemos compartido una capacidad de déficit de 179 millones de euros y en este caso lo que hacemos es, compartiendo estos 25,1 millones de euros de estos fondos COVID del Estado, es consolidar la relación de confianza que tenemos con los ayuntamientos de Guipúzcoa. Cuando los recursos son escasos, evidentemente tiene un impacto en los ayuntamientos del territorio, y cuando recibimos un fondo extra también lo compartimos con los ayuntamientos del territorio, que ahora mismo viven un buen momento de financiación municipal, puesto que según la preliquidación de 2021 recibirán una aportación extra de 55 millones de euros, pasando a obtener Cerrando un ejercicio con un importe de 553 millones de euros, que sería la mayor dotación de la historia. Cuarto punto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy y que evidentemente es una información que compartimos diariamente por la preocupación que existe en la Diputación Foral de Guipúzcoa al respecto, es la situación de las residencias en relación al COVID-19. En este caso, en cuanto a personas usuarias, tenemos 441 casos positivos en 38 diferentes residencias del territorio. Hay 366 personas que han superado la enfermedad y en esta ola han fallecido lamentablemente 15 personas en las residencias de Guipúzcoa. Recordar también que ya son 355 personas residentes que han fallecido desde el inicio de la pandemia en las residencias de Guipúzcoa. En cuanto al personal, tenemos 253 personas con diagnóstico positivo. La semana pasada fueron 299 en 48 residencias de Guipúzcoa. Insistir en la importancia de la vacunación y también en los protocolos que se han establecido, puesto que las pruebas de diagnóstico que realizamos en las residencias son muy, muy numerosas. Con esto, terminaría la rueda de prensa de hoy. Galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue, nola ez. Si decía que se hacían pruebas específicas al personal no vacunado, ¿cuántas trabajadoras no vacunadas hay? Saben que esta información no la podemos facilitar, es una información que no puede facilitar la Diputación Foral de Guipúzcoa, pero evidentemente ahí se hacen pruebas diagnósticas suplementarias a las personas no vacunadas que trabajan en las residencias de Guipúzcoa. Pero afortunadamente también decir que cada vez son más las personas vacunadas, puesto que el beneficio que aporta la vacunación a su propia salud y a la de su entorno, yo creo que es cada vez más evidente. Y prueba de ello es la situación que viven las personas mayores en las residencias, que no tiene comparación con la que se vivía al inicio de la pandemia, a pesar de que todavía evidentemente hay tensión y causan fallecimientos. Bai, Zer Irratiek galdetzeu. Quería preguntar a la portavoz sobre el peaje de descarga, por la polémica suscitada entre los habitantes de los pueblos afectados porque se cobra a todos los vehículos y las dudas sobre cómo se va a cobrar a quienes pasen sin haberse registrado antes. Decir que el peaje se ha puesto en marcha hoy, se ha hecho una gran labor en los municipios del entorno para que pudieran acceder por una parte tanto al Vía T como también poder vincular su matrícula al número de cuenta, que es la manera en la que se va a poder satisfacer el pago de los peajes en ese caso. Saben que es la Diputación Foral de Guipúzcoa quien adopta esta decisión, puesto que así lo deciden las Juntas Generales de Guipúzcoa. Es decir, hay un acuerdo político que tiene un respaldo de la ciudadanía de que el peaje debe pagarlo quien lo utiliza, para que eso no repercuta en los fondos de la Diputación Foral de Guipúzcoa, que tienen que ver con el resto de los servicios que tiene que ofrecer. Las carreteras tienen un mantenimiento muy caro y deben pagarlo las personas que lo utilizan. Se ha puesto en marcha hoy, insisto, tiene un acuerdo político más que importante en las Juntas Generales de Guipúzcoa y esperemos que funcione sin problema. También decirles un dato, y es que desde el mes de octubre hemos puesto en funcionamiento en los municipios del entorno servicios, oficinas de atención a la ciudadanía para que pudieran acercarse, pudieran pedir el Vía T y, como les decía, también vincular la matrícula a un número de cuenta para que pudieran efectuar el pago, que son las dos maneras para poder satisfacerlo, más allá de que luego, en caso de que no haya sido así, el propio Bidegi les mandará una circular, pero son las dos vías para hacerlo. Al principio no hubo mucho movimiento, las cosas fueron así, pero cada vez se ha ido acercando más gente y decirles también que, por ejemplo, ayer mismo en uno de los municipios se acercaron 800 personas para, por una parte, pedir el Vía T o vincular la matrícula a un número de cuenta. Por tanto, son conscientes de que eso se va a hacer y hemos hecho unas campañas muy importantes en los municipios del entorno para que la gente procediera a pedir el Vía T o vincular su matrícula al número de cuenta. Beste galderaren bat? Bai, Diario Vasco galdetzeu, ¿qué tipo de autoliquidaciones y declaraciones se han ampliado? ¿Se trata del IVA de las empresas? Errenta atxikipena dia, dana dia, atxikipenak. Todas las, son todas ellas, las que se han retrasado por una semana. Da beste galdera bat baita ere Diario Vasco. ¿Se sabe cuántas empresas del territorio no han podido presentar sus autoliquidaciones o declaraciones por los contagios? Bueno, en realidad lo que se pide es un retraso precisamente para que no vaya a pasar eso, ¿eh? Lo que han pedido las empresas del territorio es, viendo cuál era la situación del COVID-19, cuál era, bueno, las dificultades que tenían, porque tenían a personal de baja, no tenían tiempo suficiente para preparar la documentación que hay que presentar. Entonces, antes de que eso pasara, es decir, el plazo acaba el 25 de enero, lo que han pedido es retrasar una semana para que tengan la capacidad de presentarlo. Por tanto, el plazo todavía no había llegado, ¿eh? Y antes de que llegue, lo que hemos hecho ha sido aplazarlo una semana para que tengan tiempo de presentarlo adecuadamente. Beste galderaren bat? Ez dago, beraz, eskertzea besterik ez zait gelditzen. Egun ona izan dezazuela danok.